Il y a les bouchons de famille qui déplacent. Horruntza ikusten duzue, nolakoak ziren, ustaritzeko lehenbiziko gizon eta handerea. Hortzeko hau adibidez dugu, Manez Abiliz. Nun dut hemen? Hemen dut hemen, Joanes Erektuz Espartiñanas batzaldea. Urgunago, azuzuk, Urgunago, Maidez Tapiez, Maialen Neandertal. Eta ez dukatu, Pantzo Anonimus, Asier Naitirak mus, Peio Paseo domus, eta... Barkatu geldi Nostraminus jauna otoi gelduz. Ez dugu denen izena jakiteko beharrik, eta gainera funpitzen gira. Hemen gira jakiteko zer gertatu zen, eta kitxo. Adoz jaun fiskala, baina begira unai, zer eginen duten ustaritzeko lehenbiziko handenek.
Ikusten duzue, ustaritzeko lehenbiziko handere, sua asmatu zuten. Munduan zehar ezinbestekoa bilakatu den asmakizula, ustaritzeko handere asmatu zuten jaun handerea. Joder! Eta sua asmatu dezain laster, sukaldaritzaen, bai? Zeo, mamuta txuletaren kristonuz gainalegeta. Baina, jada emakumeak sukaldean, hori aldiz? Epaile jauna ulertu behar dut, garaian feminismoa etzela biziki garatua ulertuko duzue. Komunista batzua ziren behar bara, ez eta ez dutan frugarik, baina sigitzen dut. Kaka egiten ari undan nago, denari? Komunarista izango zan. Epaile jauna, komunarismoari buruz ez dut ikerketa, handirik egin emanen duzki, baina sigitzen dut gazikoa duzu. Begira orain, nola ustaritzeko lehenbiziko gizonak, barazkiak lehen aldikotz ikusi eta asmatu zituzten. Eta barazkiekin batera, euskarazko lehenbiziko hitzak izan ziren. Ikusten duzue, hor duzue froga, ustaiztarrak besteak baino garatuagoak direla. Barazkiak atseman zituzten lehen aldizkotz. Eta Euskal Herriko lehenbiziko kaskarrok martxa asmatu zuten. Eta ez da hortan gelitzen, Euskararen sorrera ustaritzen izan zen. Eta ikusten duzu bezala, ustaritzen eragertu zen lehenbiziko zer eza.